Kaixo, laster markak edo markadoreek balio dute modu erraz batean, dokumentu batean nabigatzeko. Adibidez, hemen ni kronologian klikatzen badut, joango naiz 7. orrialdera. Nola egiten dira markadoreak edo bookmarks edo laster markak? Nora joan nahi duzu? Adibidez, ona. Hautatu hitza eta txertatu laster marka. Orain, zoaz lehenengo orrialdera eta esan, hemen klikatzean joango naiz laster marka horretara. Hautatu, estekatu, eta hemen daude dokumentu honen laster marka guztiak. Kasu honetan bakarrik hau. Hautatu, aplikatu, eta hemendik aurrera, hemen klikatzen badugu, ona joango naiz. Modurik errezena, dokumentu luze bat antolatzeko eta leku batetik bestera nabigatzeko. Eskerrik asko, agur!